Gaixo, jola salud, sube el chasara. Segurtatzen zaizu. Berak esan dit, ez du jolatuko berarekin eta esan du nik biltzen bezala. Ez da importatzen. Danak gara berdina. Etorri lagunak zergatik ez duzu uste bera haiei jolasten. Sube el chasara. Baina ez da importatzen. Apostatuko dugu, nik irabazten badut utziko duzu berarei jolastea. Venga, ba. Sartzen duenak gol bat irabazten du. Vamos! Irabazi dut! Bai! Irabazi dut! Bai! Orain jolastuko du zurekin. Ba, laguna, joango nahi nire etxera. Jolastu ondo bera haien kontra, Joder, ze pena. Bueno, eskerrik asko laguntzagatik, laguna. Ez horregatik. Agur. Aldut jolastu. Bai. Jolastuko dut beren kontra. Bai. Biok niren kontra? Bai. Bueno, vale. Baina irabaziko dut. Bai. Bueno, venga, partidua jolastuko dugu. Sartzen duenak gol bat irabazten du. Bueno, orain aterako dut nik. Vale.